Corresponden estas imágenes a la noble villa de Tolosa, donde niños y niñas disfrutan de sus momentos de ocio tras una dura jornada escolar. ¿Ya viste ayer los dibujos animados? Pues no, me perdí el capítulo 19. Pues yo no me lo perdí. ¿Ya me dejarás los ejercicios de euskera? No los tengo aquí. Pero si la Andereño ha dicho que los hagamos para mañana. Ya lo sé, pero yo los he acabado en clase. ¡Vaya mono! Es que son muy fáciles. Para ti sí. Seguro que te ayudan tus padres. Pues no, lo que pasa es que yo soy muy aplicada. Yo no doy pie con bolo, no puedo con ese idioma. Pues tendrás que esforzarte, porque conmigo tienes fiesta, no me vas a copiar. Sagitario, Capricornio, Leo, Cáncer, las Libras, Piscis, Tauro, Virgo. Los niños y niñas de esta villa, cada vez más adaptada al siglo XXI, siguen estudiando la ancestral lengua de sus antepasados, que merece ser recordada por su gran valía cultural y sentimental para un pueblo que durante años intentó comunicarse con ella. Debido a la dificultad que ello suponía, las autoridades tomaron la inteligente decisión de reducir el aprendizaje del vascuence a la asignatura correspondiente en las aulas. ¿Jugamos a algo? ¿A qué? No sé. ¿Jugamos a ¿Gordequetas? No, es muy aburrido. Pues jugamos a sopasalto. Juega tú. A ver, no puedo jugar sola. Yo no tengo ganas. Qué aburrimiento. Hola, ¿qué tal? Es meritorio el esfuerzo que estos niños y niñas de Tolosa realizan para conservar las costumbres de sus antepasados y para que el recuerdo de la lengua vascongada no desaparezca totalmente. Historian zehar askok amestu izan dute horrelako Tolosa bat eta horrelako Euskal Herria. Eta behar bada, horrelakoa izango zen besteak beste, ikastolarik izan ez balitz. Gazte ziren, aske ziren, langile ziren, darro zeuden, gizarte berri bat amesten zuten, berdintasunian sinisten zuten. Guda dantza hasi zenian, etorkizuna jokoan zen. Borondatea soberan zuten, bitartekoak urriak ziren, borrokarako dei eginez, lehen lerrora joan ziren. Gudantza zizenian, irakana nagusitu zen. Lehen lerroan lehertu zen, lehen lerroan lehertu zen. Ametsura gazte ziren, aske ziren, langile ziren, darro zeuden,
gizarte berri bat amesten zuten. Berdintasunian sinisten zuten. Na-na-na-na, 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 na-na-na-na. Nekarekin! Matematika, astelena, gaztelera, ingurumena, gaur dena, okerrena, zintzun okerrago egon. Jode! Azer rolloa! Berriro ikasula, bidan nola invitatzen da Andereño. Kaixo aurrak, arratsaldeon, zer modu zaudete? Nola egongo gara ba? Gaizki, nik nahiago nuke berdura platerkada bat jan, ikastolara etortzea baino. Badakit, ni bihar gaixotu egingo naiz, eta astebete ikastolara etorri gabe. Iso, Andereño, ator! Hoi, gaur egun berezia dugu. Eskerrak, zerbait desberdin egingo dugu behintzat. Kaixo aurrak, arratsaldeon, zer modu zaudete? Arratsaldeon, Andereño. Ikusten beti berrien. Baino, zer? Animatuta jaialdirako ala ez? Bai, Andereño. Eskerrak MP3a ekarri dugun. Bestela, aguantazak txapa hau. Ara, zer dira txutxumutxu horiek? Zerrez. Nola ez zerrez? Kontuz gero, Belarri zorrotza dut gero. Eta kontratu altzeate saioa historiarekin hasi dugula. Andereño, Bai? historiari ikusi eta pistarekin hastea ez alugo bea eske. Baina Aritz, historia oso garrantzitsua da? Beitu, ezinbestekoa da jakitea. Nondik gatozen, non gauden, eta nora goazen jakiteko? Andereño, guk hori guztia badakigu. Gu orain gelan gaude eta lehenbailen atera nahi dugu patiora. Patiora! Zaudete pixka batean? Hazi txapa! Gure ez historia kontatu gute? Bai, eta ze historia kontatu dizue ba? Ikastolak 40 urte betetzen dituela urten eta ospatu egin behar dugula. Noski ba, noski. Eta hori ospatzeko modu asko daude? Non dago tarta? Eta goxukian? Oi, gaur ez dago, ez tartarik, eta ez da goxokirik ere. Baina Andereño, zein okurritu zitzaion ikastola bat asmatzea? Ara ba, jakin nahi alduzue, benetan? Bai. Ba, erne oraintxe ikusiko dugu eta. Biltze ginean, zar eta gazte, jende abertzalea, ez da? Eta beti zeon inketura hori ikastola sortu bertzala baita ere Tolosan, zengatik, Donostiko, baginekin zen mugimendu zeuden leku diferentetan. Ordurako Juan Jose Garmendia paisak aurran txikina bazeukan, hor 31 agosto plazan, hor nutzun nun baiten. Ikastola bat, beste bat lehen sortutakoan, zehatutako, kinbiar ginik zerbait hemen da. Hortxe hasi ginen, eta bildu ginen, lehen zutak izkizun izen oik. Juanito Garmendia, Manolo Ugarte, Viviano Larramendi, Federico Zabala, Mirentxu Imaz, Asintxo Ondarzabal. Aurreneko txispa sortu mentzan Lizardiri egin zioten omenaldin. Seguro asko izango zen botella sardo baten ingurun. Baina baten batek, eski ikastola bat sortu behar ginik hemen eta hola. Babes bat emateko Lizardi Kultur Elkartea sortu zen, eta ikastola pixkat martxan jarri arte, hola jarritxo zuen elkarrekin. Orduan hasi ginen terreno bila. Hemen ingurun, nik ezautzen ditu etxioik, abandonauta zeuden, gerra denboran alemanak iaunzielako. Baina, ze gertatzen zitzakon diruik ezen duken. Orduan osatu ginean 14, uste dut 250.000 pesta danon artean, 25.000 pesta bakoitza jarri gendula. Eta geho, kotak,
Claro, alkilerra patu behar zen, arrenderen joa patu behar zean, eta gasto fijoa bazauden. Eta hasiera, izan zen, 250.000 pestakin. Oso etxe politia zen, txikila, baina umeantzako fantasiako etxetxo bat zantzatik patiluare oso politia zen, txikila, baina hostailuskua, politia. Frankismo bete-betean ginauden, eta gutzako zen apusto ondila, batetik anderino aldetik, hortat dedikatzea, beste aldetik umeak ara amatere resistentzi bat zeon, ez zuen balio hango ikasketak esaminatzea joan behar zuen beste leku batean erdera zauden, eta arazo ondila zen aurrenetik. Baina hala jendea, enbalentonatu zen, jendeak batzuk ikusi eta besteak hartu zuen desizioa, eta bakizue gaur arte. Genuen euskera eta daukauna da gure gurasoan gatikan, ikastola etzeon gure denboran. Eta orduan, pentsatu genuen onena zala ikastola bialtzia. Hasieran pentsatzen genuen, 8-10 bat ume etorriko ziela eta etorri ziren 80. Eta ja bigarren urten kasi beteta geuken nuen bi pesuet. Orduan zion, begonia bat eta animatu nintzen nire sartzea egon izan begoinakin, base, ondo bilak. Horrela, azaldu zen ere bai, Belen beste neska bat, baita ere umeak atzegin zitula uste, bera egon zala, umetxuakin lanian ere. Eta horrela xe, 3 hasi ginen. Zan talde bat oso guztua etortzezianak, eta oaindikan segitzen due afarikiten eta harreman handila daukate bata bestiakin. Hasiera batian, txikilakin, ez gendu materialik erabiltzen. Ite gendun, zatitu gendun pixka bat lana, ni pixkat musikari buruz, Belen nola basarrikoa zan da natura asko gustatzen zizaion da hizkuntza oso aberatzazun, harrek natura eta arloiek. Eta begonia jazan, pixkat erakusten zuena. Sakramentin okin bentsa ezaupi dauzko gendun da, hor, estudiantek eta usten hasita zeuden, seminarioa baizan, da orduan horrea pasaginen. Orduan gure Tolosako batez ere gauzari nabarmenena arlo hortan izan zen euskal kulturari toki bat ematea. Eta horrela nola behit onartu zen seminario itxi eta etxe hau ikastolari ustea. Gehiengoak hori nahi zutelako batez ere. Eta orduan Maria Lozek deitu eta ibalo, zatoz, da ispitara otorra hartu mugile maitzatzu Eliza. Eliza eman, eta ginean kapilan, horatala, eta jute zanean etortze zan, berriro, eta oin, libre da, eta gore karritola. Nik eren inspektoreik ezagututa ikusi, baina hori da, gertakizun horiek, desente aldiz, nik uste deteketatu zala hori. Eta gero lautikan bostera ziginean pixkat, hori, López Mendizabalen lehenengo, Xabiertxo oso politia, baina txikiagoakin haurtxoa beste bat zegoen txiki bat, pixka letrak eta erakusteko, ikasteko, eta gero honekin, disfrutatzen zuten pila bat. Ikusi alduzue, hau esei okurritu zitzaien Tolosan ikastola bat asmatzea. Ze irutu zaizue? Ze suertea! Liburu bat bakarrik? Uixe. Eta erraza, ikastortasoa liburu bakar bat ikasteko. Hori bai pagotxa. Nahiago nuke garaiaietan jaio izan bagina. Ezken nuen kolpezarri joko? Ai. Ez dakizue ondo zer esaten ari zareten. Garaiaietan, etzan bat ere erreza ikastola batera joatea. Zer ba? Euskera debekatuta zegoen. Eta ikastoletan, inspektoreak noiz azalduko, beldurrez bizi ziren. Euskaraz irakasten zutela, disimulatu beharrean. Hola izaten zan Ixo? Zerbait entzun dut. Ixo. Hemen ditugu, prestatu denak. Eta badakizue zer erantzun behar dugun, Tente den, oso ondo. Zuek ere mesedez lagundu disimulatu. Buenas tardes, muy buenas tardes, señorita María Dolores Carrera. Buenas tardes, señores inspectores. Ya vemos que aquí hay cada vez más alumnos. Muy bien. A ver, chavalita, ¿tú cuántos años tienes?
46 años y todavía en parvulitos. Apunte el dato, inspector Francisco. Pésimo rendimiento. ¿Cómo nota? A ver usted, díganos los afluentes del Ebro por la izquierda. Bueno, si con la pinta que tiene no sabe los de la izquierda, de la derecha ni hablamos. Bien, bien. Aquí lo que falta es un poquito de orden y concierto. Vamos a ver cómo andamos de matemática. Todos de pie y vamos a cantar la tabla del 5. ¿De pie? ¿De pie todos o no me han entendido? Vamos. ¿En pie? Que de pie todos. A ver si hay que hablar en algún idioma raro para que se me entienda. Bien, pues vamos a empezar con la tabla del 5 y con buen ritmo. ¡Va! 5 por 1 es 5, 5 por 2, 10. Stop, stop, stop. O cantamos todos la tabla del 5, o como me llamo Enrique, que no salimos de aquí hasta la semana que viene. ¡Empezamos! 5 por 1 es 5, 5 por 2, 10. ¡Ritmo! 5 por 4, más alto. 5 por 5, 25. 5 por 6, 30. 5 por 7, 35. 5 por 8, 40. 5 por 9, 45. Y 5 por 10, 10. 50, inspector, 50. Hoy 100 porque me... Bien, bien. Muy buenas tardes, señorita Carrera. Está usted tan guapa como siempre. Vamos a ver qué tenemos por aquí, porque no tendremos nada raro escondidito, ¿verdad? Chaval, que no hay nada aquí, ¿eh? A ver, firmes, ¿eh? ¿Qué es esto? No, tranquilo, tranquilo. Uy, uy. Uy, mira qué es esto. Aquí hay un libro, señorita Carrera. ¿Esto qué es? ¿Ruso? Xaviercho. ¿Y se puede saber quién es este Xaviercho? Nosotros no sabemos. Es muy antiguo. Parece de Tolosa. ¿De Tolosa? ¿Y puedes decirnos dónde está Tolosa? Autontoada. Tolosa, en Guipúzcoa. Muy bien, muy bien. Tolosa está en Guipúzcoa. ¿Y dónde está Guipúzcoa? En el País Vasco. Muy bien, en las Vascongadas. ¿Y me puedes decir dónde están las Vascongadas? Ya sé. ¡En el mundo mundial! ¿Pero qué es esto, señorita Carrera? ¿Pero qué desmadre es este? Que se personen inmediatamente los responsables de este centro. ¡Que vengan! Tokia txikia zen, umeak txikiak ziren, asmoa txikia zen, baina berak bertan jarri zituen gogoa, indarra, ilusioa eta ahalegina izugarriak. Ikastolak Tolosan izan zuen lehendabiziko arduraduna, Begoña Arrate. Arratsaldeon denori eta ongi etorriak. Bildu, poztu. Laskorain ikastolak 40. ikasturtea betetzen baitu. Irakaskuntzan euskaraz bizi, komunikatu eta gozatu nahi genuenok elkartzen hasi ginen Tolosako ikastolaren alde. Horrexegatik, ondorengo hitz hauek xuxurlatu nahi dizkizut zuri, adiskide. Bizirik, naiz zendurik zauden horri. Agur eta ohore, euskaltzale adoretsua.
euskararen alde bogatzeagatik. Euskara, plazara, dantzara kortejatuz, noranahikoa bihurtuz. Guztion ondarea denaz gozatzeko mintzatuz. Erdaraz bizi zen herri bat, euskaraz bizi zedin lortzea. Horixe izan du, eta izango du, helburu eta amets. Oztopo eta traba asko gainditu behar izan zituen ikastolak aurrera egin zezan. Ez baita erraza honelako proiektu baten ardura bizkar gainean hartzea. Baina oraindik aztertu ez duguna da, ardurak hartzea bezain zaila ote den uztea. Gure artean, zuzendaritza lanetan urte gehien egin dituen pertsona. Emeterio Zaldibia. Gure herriari Euskal Herria deitzen diogu. Euskararen herria. Euskara da gure herriaren arima. Arantzaz jositako ibilbide neketsu bat egin behar izan du azken mendeetan. Eta gaur egun oraindik desagertzeko arriskuan ikusten dugu. Baina garaipena gurea da. Gure eskuetan dago. Gutako bakoitzaren eskuetan. Euskeraz egiten dugun bakoitzean, gure ingurua euskalduntzen ari gara. Euskerarentzat gero eta esparru zabalagoak irabazten. Gure herriko historiaren bene-benetako protagonistak gara. Eta guregan erabateko sinismena dudalako, iragarpen honekin bukatu nahi dut. Hurrengo belaunaldiek euskera osasuntsu bat eta Euskal Herri bizi bat ezagutuko dute. Eskerrak batzuk utzitako tokia betetzeko ardura beste batzuk onartzen duten. Lanean isila bezain tematia, langile saiatua bezain tinkoa. Emeterio Zaldibiaren ondoren hartu zuen bere gain ikastola zuzentzeko ardura. Zuekin, Jose Martin Aizpurua. Arratsaldeon. Ikasleak, haurrak, gaztetxoak, gazteak, pertsonak eztea. Hori da gure helburua. Hoiek dira gure baliorik, gure altxorrik handiena. Goazen denok, langile eta guraso, lan hori elkarrekin egitera. Nola egingo dugu? Jendeak dio, haur bakoitza mundu bat da. Anistasuna zaindu behar da. Bakoitzari berea, Jainkoaren legea. Denek aurrera egin dezaten saiatuko gara. Helburuak mailakatuko ditugu. Lanerako jarduera motak eta mailak ugarituko ditugu. Laguntza ugarituko dugu. Ozen diote denek. Zailtasun ugari eta handiak jarriko dizkien mundu batean bizi beharko dute. Bere burua ezagutzea eta maitatzea ezinbestekoa izango dute, zoriontsu izateko. Besteak nolakoak diran uler ditzaten saiatuko gara. Ez ditzaten juzkatu, harreman leialak eraiki ditzaten. Horrela asko hobetuko dugu. Eta hori nola egiten da? Esatea ez baita nahikoa. Lehen da bizi gure buruan probatuko dugu. Balio duela sentituko dugu. Eta saiatuko gara ondorenen besteengana bideratzen. Goazen denok, langile eta guraso lan hori elkarrekin egitera.
Eta gaur egun oraindik ez dakigu zenbaterako, gozo eta umil, oraindik irribarrerik galdu gabe, Jone Urteagak darama hau guztia gobernatzeko zama. Aurrera, Jone. Nire adiskideen hitzak entzun ondoren, biztakoa dezue, ze aire baikorra arnastu degun gu guztiok ikastetxean, ze iturri emanko edan degun ura, beti berria den ura. Baita agerian dezue, norengandik ikasi degun ikastola bihotzean eramaten, ametsartan, ametsura, gurea egin eta ametsartan sinisten. Eta Laskorain ikastolan sinisten degulako elkartu gera gaur hemen, ospakizun honetan. Elkarri aitortu nahi diogulako urteetan zehar egindako lana. Baita harro gaudelako lortu dugunaz, eta hori azaldu egin nahi dugu. Eta gehien bat, bildu egin nahi degulako, ilusioa, indarra eta kemena, elkarrengandik bildu, Laskorain ikastolak beste hainbeste urte eta gehiago iraun dezan. Hala bedi. Eskertzekoa da, ikastolaren zuzendaritza eraman duten pertsona hauek egin duten lana. Bikaina, txalotzekoa. Hala ere, badut nik kezkatxoren bat. Ez dakit oso garbi geratu ote den ikastolak izan duen bilakaera. Ze hauek agintzen da, gobernatzen bai, oso iaioak dira. Baina esplikatzen ez pentsa. Horretarako behar bada, beste norbaiten laguntza beharko nuke. Ez dakit. Naturzientziatako irakasleren batena, agian? Lasai, nekane, banoa eta. Badugu norbait laguntzeko prest. Kaixo guztioi. Kaixo. Hemen txenago zuzendariek aipatu duten ikastolaren bilakaera azaltzeko prest. Diapositiba batzuen laguntzaz errazago ulertuko duzue. Ea argia pitin bat itzaltzen den? Ikastolaren evoluzioaren lehen aroa, txaletiz primaensis izan zen. Aro honetan, ikastola txikia eta bildua zen. Gozoa. Gogoa eta ilusioa nahikoa izan zituen bizirauteko. Sakramentinus erraldoiense bihurtu zen gero. Evoluzio naturala izan zen, txikitik handira. Gogoa eta ilusioa galdu gabe, elikagai gehiagoren bila biatu behar izan zuen aurrera jarraitzekotan. Gogoan izan artean, biziraupenerako lege gogorrei egin behar zitzaiela aurre. Horren adibide, Ibai Ertzeko Barrakontropus. Kopuru galketa, gero eta handiagoak evoluzio ontara bultzatu zuen espeziea. Etzen garairik erosoena izan. Baina inguruarekin bat eginez, iritsi zen gaur egungo egoerara. Usabalsaurus Rex! Ez dakiguna da, zer gertatuko den evoluzioaren legearen arabera. Ikastola bere horretan mantenduko da? Evoluzionatu egingo da Pokemonak bezala? Haunditu egingo da? Nork daki? Erantzuna, zuen esku.
esker, Einstein jauna. Oso baliagarri izan zaigu zure azalpena. Oso argi geratu da oraingo honetan ikastolak izan duen evoluzioa. Posten naiz, plazer bat izan da. Beste bat artean dereño. Agur! Gozen leku pixka bat egitea. Oi! Salto zuek ere. Kaixo, Arantxa! Kaixo! Nekane, kaixo! Nena! Zer moduz, Arantxa, martxoso etorri zeate. Oso ondo Nekane, baina dena ez da izango ikasi eta ikasi. Haizu guk, ekarri dugu, dantza eta alaitasuna. Hori de beharrezkoa da. Eta zuek ondo ezagutzen duzuen koreografi bat ekarri dugu. Bai. Eta denok ezagutzen duzuenez, altxa denok, eta venga lagundu denak. Venga, gora! Ize ondo! Nahi duzu esartu hor? Ez. Guk ere bai ingo dugu? Ze polita! Agur! Bazoazte? Bazoazte, Arantxa? Agur, agur! Zeinen ondo pasa dugu, baietz? Hauxe momentu polita. Alaitasuna, poza, Arantxak esan duen bezala. Eta egia da, baita ere, Arantxak esan duena, dena ez dela lana eta ikastea. Baina, hori ere ginen behar ordea? Eta guri, hain zuzen, hori xetokatze zaigu orain. Hora ez da nahi da? Matematikak ere egiten. Jarri maia aurkiak. Matematikak egin hori. Alderen euske, ez da eskubiaike. Zer merde? Bueno, eta zuek baldakizue orain arte, pasadiren guztietatik, inortxok ere ez ditu aipatu matematikak. Segurasko festa giroan gaudelako izango da. Baina, baldakizue matematikak eta zenbakiek batez ere, zenbat buru hauste sortzen duten? Jakin gabe. Bai? Galdetu nira Mari. Euro bat ematen dit igandetan goxokitarako eta buetak iltultzeko esaten dit. Eta non dago buru haustea? A ber, 5 regaliz, 5 sentimo. Txiklea, paketea, 50 sentimo. Pipak, 30 sentimo. Txaskiak, 25 sentimo. Eta 2 gominola, eta... Zaizu iristen, pasatu egin zara eurotik? Horregatik, nola itzuliko dizke bueltak, hori ez bada gure ustea? Ara, nik esaten dizuetena, ikusten? Aritz,
Bai, andereño. Baina, ez zara sosiko zemai kontu egin orain ez da, eske bestela... Bueno. gaur, uste! Bueno. Ni enez hasiko orain, zenbaki gorriak zer diren erakusten. Ez da zorrak nola egiten diren kontatzen ere. Eskerrak. Baina matematikak gai erreza izan daiteke adibide egokiekin. Esate baterako. Ea badakizuen, zenbat metro ditu kilometro batek? 1000! Zenek ez daki. Oso ondo, noski badakizuela. Eta zenbat kilometro izaten ditu kilometroak? Infinito! Oso ondo, noski baietz. Kilometroak erlojurik gabe, kronometroak denboraren alde. Joan bagoaz da egonez gaude, etorkizuna hautatu dugun lurralde. Erlojun gabe noski baldin baite, Euskara enera konbidatu zaite. Zer remedio festa dugu maite, tira agian festak bera gaitu maite.
Mailara, zorionak zuzendaria zean eskutik. Eta zuei ere, mila esker, hain ondo abesteagatik, baina itxen pixka bat. Hemen ditugu baita ere Laskorain abes batza txikiko, partaideak eta hauek ere txalo batez hartuko ditugu. Gaur, egun handia da guretzat. 40. urte hurrena ospatzen baitugu. Eta 40 urte ez dira nola nahi pasatzen. Egun handia delako eta kantuan aritzea asko gustatzen zaigulako. Guretzat oso ezaguna dan abeslari bat, Euskal Herri osoa kantuan jarri duen abeslari bat, eta nik uste Euskal Herri osoan gehien kantatzen duen abeslari bat, gonbidatu nahi izan dugu gure festa honetara. Esan dut oso ezaguna dela, eta ikusuko duzuen hola baietz. Aurrera, Nacho de Felipe! Hau, zelako enkargoa niri eman diatena, ez? Ni kanpotarra izanik eta bertoko kanturik ezagunena zuei kanta araztea. Así que zuen laguntzari gabe oso gaizki geldituko da, beraz? Ia denon artean moldatzen dugu nolabait, galtzaundin kantua egingo dugu alkarrekin eta, ia. Albasoro izango itia, eitzen didaten eroni. Neriderizak altzandi, aperitu bater goni. Albasoro izango itia, eitzen didaten eroni. Ez nuen baina oraingo tika enaiz eskapatzen estamendu egitera noan nilen baile nere parien dia lasatu ditezen Zilgo balitzake nere onduan enterratzia inol albaliz nahi nuke. Nilta gero nere maztia poza zilgo balitzake nere onduan enterratzia inol albaliz nahi nuke. Eta gainian jarri letra bat handia, hemen dago galtzaundi eta kompainia. Otzandi bat hartu zuen Tolosako herria, merkatu ziralako. Ordun edariak tagaltzaundi, apellidu baten goi, tagaltzaundi,
klasian, lau zapatarik eramatia, gainera berriz airia. Endi errua nahi deteikia, neri bigarren klasian, lau zapatarik eramatia, gainera berriz airia. Ota Navarra joaz, empero kalila, sobrekamak balkoitan, nara materia. Arramele zubian, azkenian, zagi bat ardo barri, kajaren gainean, tagaltzaundi, apellidu baten oini, tagaltzaundi, apellidu baten oini. Eta guk egia esan badakagu beste kantu bat, normalian pentsatu genduena, hemen festa honetan eskatuko zigutena, asko eta asko kantatu egin duguna, zuen aldeko kantu bat, baina gauza guztiak evoluzionatzen diren moduan, ikastola evoluzionatu izan moduan, eta gure iritziak edo gure gustuak eta gure moduak ere evoluzionatu egin dira, eta orduan kantu hori ja ez du hainbeste kantatzen, gauza batzuk ja pixkat dudatan, ez dakit erdi zalantzatan ditugulako, eta beste kantu bat egin genduen orain pare bat edo urte euskaren ingurukoa, oso polita dana, haber hori denon artean ikasten dugun edo kantatzeko gai garen eta oso errepika erretxa dauka denon artean kantatzeko mugukoa, ez dakit hemen ikusiko da, no, ez dakit, bueno, baina dana dala nik kantatuko izuit behin, bart ikusi dute euskara teilatu laranja batean, gutaz pentsatzen ari zen saguzar errenen artean. Zea, oso kantu ederra da unai Elorriagak lagundu zigun kantu hau egiten, eta ber nola teatzen da, mega hasiko gara. Bart ikusi dute euskera teilatu laranja batean, gutaz pentsatzen ari zen saguzar errenen artean. Euskaldunen portzentaia txikia izan arren, zeu ere kabitzen zara paradoxak zer diren. Bart ikusi dute euskara teilatu laranja batean, gutaz pentsatzen ari zen saguzar errenen artean. Berde abertzale gorri ezker zein eskumako, hizkuntzaren bila irten galdu zaizuelako. Bart ikusi dute euskara teilatu laranja batean, gutaz pentsatzen ari zen saguzar errenen artean. Maiz galdetzen da euskarak balio du mundua, euskarak eurek munduak ez balira modua. Bart ikusi dute euskara teilatu laranja batean, gutaz pentsatzen ari zen saguzar errenen artean.
Euskarak bete zituen atzo 6 milioi urte. Beste 6 milioi beteta gaztetuko genuke. Bart ikusi dute euskara teilatu laranja batea. Gutaz pentsatzen ari zen saguza errenen artea. Bart ikusi dute euskara teilatu laranja batea. Gutaz pentsatzen ari zen saguzar errenen artea. Bart ikusi dute euskara teilatu laranja batea. Gutaz pentsatzen ari zen saguzar errenen artea. Mila esker, Nacho. Plazer bat izan da, zu gure arten izatea. Ikusi alduzu, orain ere danak kantuan jarri gaituzu. Claro, jakina. Ba, enekien nik eta Tolosan egonik, bueno, sikeran be galtzaundirena banuen esperantzarik. Asmatu duzu bete-betean, gure abesti da hori. Bai, bueno, leku guztietan esaten da Euskal Herrian oso kantari jaioa garena. Tolosarrak eta Bilbotarrak eta leku guztietakoak, espetxa. Beraz, ondo ikusi dituzu Tolosarra hauek kantuan? Bai, bueno, andereño horre bauka meritu ederra, Bai, nik uste dut baietz. Jarri dituen Bai, danak bai. eta ederto baten. Oso ondo, oso Ederkia. ondo. Eta berriz etortzeko asmorik baduzu Tolosaldera? Bueno, guk Tolosarekin beti harreman oso goxoa izan dugu eta aprobetxatuko du propaganda pixkat egiteko. Bai. Bai. Orain gutxi atera dugu disko berria, orain Euskal Herrian bandakin eta ibiliko garena pixkat herriko herrietako bandakin, eta Tolosara etortzeko asmoa dugu. Bueno, dana dela, ona Tolosara etorri baino lehen, eraman diskoa etxera eta entzun oso asko gozatuko duzu eta, baina ona etorriko gara uste San Juanetan etorri behar dugula Euskal Herri plaza hortara, hemengo bertako bandarekin joko dugu eta kontzertu itzela izango da ez galdu. Ba oso pozik hartuko zaituztegu. Mila esker, esker, Nacho. Agur. Eta nahi duzun arte berriro. Mila esker. Agur. Bat ikusi dute euskara. Ai, ze abesti polita abestu digun. Nik egun guztia kantuan pasako nuke. Egun guztia, ikaragarri gustatzen zait. Zuei ez dakit, baina niri behintzat, bai. Andereño. Bai? Eta orain zer egin behar dugu? Orain? Orain? Badakit zer egingo dugun. Badakit zer egingo dugun. Orain, denok amets egingo dugu. Ja. Bueno, ba, itxiregiak, neska. Itxiregiak eta hasi amets egiten. Egin amets, egin amets. Entzuten alduzue hor urrutitik datorren musikatxo bat? Entzun, entzun.
zoragarria benetan, eta onkigarria ere bai. Gustatu altzaizue. Bai. Ikusi aldezue, ze ondo dantzatu duten, eta ze ondo abestu duten. Nola ez gera bagu, arro egongo, horrelako ikasle eta ikasle hoiekin. Zuek ere, badakizue, gaur edo bihar olako zerbait egin nahi baldin baduzue, saiatu asko, eta asko ikasi. Andereño, guk ere asko ikasten dugu. Bai, zuk uste duzu? Bai. Bueno, hori esaten duzue, baina esatea oso erresa da. Demostratu egin behar da hori gero. Eta orantxa izango duze, demostratzeko eta frogatzeko aukera. Badakizue nola? Hainbeste gustatzen zaizuen bakarkako lan egingo dugu orain. Nik ez dut hasi, zuek itezu eta nik ez dut hasi. Guazen, frogatu egingo dugu zuen ahalegin hori. Jarri aulkiak ondo eta lanera. Andereño, ze bat torturatzen guzu. Konturatze zeate ez da, beti horrela, egunero, Egunero dugu horrela. Protestarako beti prest, beti prest. Bueno, hartu horriak eta hasi lanean txukun. Badakizue, ondo irakurri, ondo pentsatu, eta gero, ondo erantzun. Zuekola tarteka patrikan gordeta eukitzen duzuen izki polit horrekin. Bai. Eta badakizue, niri tramparik egin gabe gero. Kopiatzea ez da okurritu ere, ez da okurritu ere. Andereño. Bai? Eske kalera ez da ulertzen. Bakarkako lana da, Aritz. Ez da bien arten egin beharrekoa, bakarka. Sentitzen dut. Zer? Bukatu alduzu Aritz, Ander. Bai, Andereño. Bai? Eta beste paperen bat ez aldako zu hor? Beste paper. Hor, gora eta bera erabili duzun beste paper bat? Ez da gize paper izari zaren? Ez, Uste dut nik. Hemen ikusten dudala zerbait. Ja, ono kontaz are nintzen, Ander, ono kontaz. Ez da bai izango la kasualidade zola aurrez preparatutako txuletaren bat edo. Eta bai izango. Ikusi beharko dut, ze jartzen duen hemen. Orain ere, ederki sartu dizut ziria. Orain ere, ederki sartu dizut ziria. Ziria, ala jaina. Aizu adiskide, hau ez da gero, horrela geldituko, Hitz egingo dugu, bio gero. Bai, oixe. Ziria, ala jaina. Ba, bai. Eta ziria sartu di gaina. Ziria. Hauek. Ai, gauza batzuk ez dira asko aldatu 40 urte hauetan. Eta honezkero beste 40etan ere ez dira aldatuko. Izan ere, zenbat horrelako ez dut dugu ikusi irakasleok urte guzti hauetan? Ikusi. Aldatu diren gauzak ez dira behar bada aldatu direnak bezain garrantzitsuak, edo bezain beste. Edo behar bada bai.
Urte hauetan guztietan ikastolaren oinarri Bizkarrezur, Abe eta Zutabe izan diren irakasleek dakite hori ondo. Guretzako ikastola zen gure etxia. Eta etxian genitun aita eta ama, baina ikastolan genitun Emeterio eta Maria Dolores eta denak. Garai hartan ikastolan bakarrik egiten zen euskeraz, bakarrik ikastolan ikasten zen euskeraz, eta gaur egun hori dena eta ikastolaren eraginez neurri handi eta handi batean, hori asko zabaldu dela esan dezakegu. Ikastolatikan sentitu arazte ziguen gu ginala, ez? Gurutzada horretan oso garrantzitsua ginala. Hasi ginenen ordun askoz material urrigoa gendun. Ez geneukan hain halako aukera zabala. Baina ez dek esango, adibidez, frantsesetan gertatzen zitzaiguna, neska guzti gure mutilei begira nola dute zien patio ordun da. Bai, holako kontuk esan behar dituk? Eta beste aldetik ikastetxeei begira, bai guraso, bai ikastetxe, oso talde bezala lan egiten ikasi dugu. Gure neskak arrentu egiten, baina zergatik, gure antzak oso normala hauan, mutilak naztuta egotea, ez? Eta han eukitzen zizke monjak bere atzetik neskai, benga barra satzuk eta da. Nire lehenengo ikasturtea izan zelako ikastolan, eta gogoratzen dudan nola gauza extraordinaria bezala izan zen, matematikako azterketa bat jarri niela 4 ordutakoa, 2 ordu eta 2 ordu. Gaur egun horrelakoak egingo bagenitu, akabogu. Kartzela. Eta jo ikuste ditutenian ikasle txarrazianak, lan puestotan dola, sekulako posa mateie. Ez da helburu euskararen tripak, hau da, euskararen metalinguistika hori erakustea, baina bada disfrutatzea eta ikastea, eta ezagutzea, eta albaldin bada maitatzea eta erabiltzea. Eta gogor fama izan dut, ustet intentzionakin, hasi que batemati tokatzen zitzaionen kaskarriko mateman banion, baparkatzeko, baina nik uste hain asko konprenditzeuela. Izan du urteko politxamarrak materialki, bestela izateie, bestelakok bai, bestelakok izateie. Tratoa, klaro, oso desberdina guan, ez? Beak ere, adin berdinekoak orain ez ditukain helduak edo, igual hori gutxi zirelako, ez? Orain oso masifikatu bazok, noski, enbeste eukitzean bere bentajak ere badizkik. Hemen dena hona eta dena txarratzeok, ez? Jentea berriz barrungo amiente hona beti nola ondan, guztua, bain berriz guztua horriz. Goizen despertaria jarri horrik ez da, horrek ebe bentaja ditu. Eta ikastolatik atera eta kalean elkarrekin, asko ibiltzen, da farik eta hola ere. Irakaskuntzak alderdion asko ditu. Ikaslekin kontaktuan bizi izateak laguntzen du eguneratzen ezagutzak eta gaztek ematen duten energia ikaragarria da. Lan handia batez ere fisikoa, baina gero aldi beren oso zea da, ez? Umek asko emate izue jasotzen duzu pila bat umengandik. Baina baditu alderdi negatiboak ere, eta niretzat alderdi negatiboena da, tarteka bereiek baloratu egin behar ditugula, eta balorazio horretan alderdi ezkorrak agertzen dira, eta guretzat oso neketsua eta zaila eta gogorra gertatzen da batzutan. Baina gure lana ere itxea da, naiz guk ez ikusten. Eta hoxe egin nion. Eta Santo Remedio esaten da bezala, etzun gehiago, etzien inoi gehiago, saiatu ere etzun egin, olako horik egiten. Ez dakit, gaur egun antipedagogikoa hemen da. Orduan egiten genuen. Nik gazte nintzela Ranroberra eta Tortokan taldeko mailekoa nintzen, eta oain berriz ikuste ditut nire ikasleak Tortoka mailean eta Ranroberra joaz. Ikastolak egia esan betidanik eman dio garrantzia handia, ikastola orduetan ematen den heziketa lan horrekin batera, eskola orduz kanpo ere euskeraz aukerak eta eskaintzeari. Eta lehen oso gutxi ginen euskararen alde lan egiten genuenok. Gaur egun zuetako asko, 100 zeate euskararen alde zaudetenok, euskaraz bizi zeratenok, eta Euskal Herria euskararen albora, euskararen magalera bultzatzen ari zeratenok.
Bale, bale. Erik, goazen. Beha, isilu bai. Nola isiltzeko, mutu bai? Zerta tontoa, o... Zan da igusten, zeian mila eta ez da izan persoazio egin, torri hai, hau direkto ondo gauzte grazioa, venga! Zuze, komentalen ez daukezu protagonismo nahikoa, ez? Venga, piletari, ne, ondo. Bueno, gu Erik eta Asier geha eta, hemen batzuk abingo zuen, ikasle hoia geha. Horra zaldien, bai, ikasle onenak. Bai, ni ez. Ez? Ez. Da, bidea grazioso utxezan, da ez teu irakasleekin sartu nahi, Baina ikusi aldituz ez zimurrek, bestik ez da azaldu, zimurre hori eta zimurre bera. Ez bat, izenik esatea baino bat bazeon, hola. Koldo jota. Altu esan dut? Bai, altu esan marratea zen. Barkatu, Koldo. Hortan utziko ega, ez? Bueno, leheno neka esan du ikasleek ez gehala aldatu. Baina, komo hilioz ez diela irakasleek aldatu. Adibidea jartzeatik gen. Aurreko konpani joan, kalen lasai erran da, oain dela 10 urte inglesa ematen ziten irakasle. Aio, esan itxan, normal da. Ez da egila zer erantzun ziten. See you tomorrow! See you tomorrow! Hola, morro. Ejatu ingozea, zuri behintzak kasu ite izue. Iri ezala? Nei mania ziaten. Oain ez aizpea sentimental jarriko. Bueno, batek ite ziten kaso, batek ite kaso bakarrik. Eta uste ez zala nire irakaslea izan. Jakiteko irrikatzen gatxebek. Leheno azaldu hemen, Jacinto. Jacinto esan nahi? Jacinto, irakaslea. Ez da irakaslea. Gero esango, pipazalak eta biltzeko erritan haitzeban batek. Ez da irakaslea. Ia. Baina hona isili. Beste adibidea jartzeatik, aurre honek kotxea gaizki aparkatuta doble filean. Baina maniana zeba. Zeba jarraitzeu mania ukitzen. Molestatik jekelako. Bala, hona isili. Kotxea gaizki aparkatu dutzi non, da udaltzen ingo. Eta zuzte zuen mendigan 10 urte barru ez diatek kasuiko? Ez, hola seitzeak ez. Hona isili, Bai. Baina ez dakit, nire ustez mania analizatzeko zeu zera, Erik. Barkatu. Da, udaltzen goan idatzi nahi, hoi multa bat, eta ni, ez, barkatu, ez dut gehiago ingo, txintxorpegi jarrita, ez dut gehiago ingo, talago baten. Ze irakasle bat, ez? Irakasle bat, hola nintzitean, Bagitzeil. Ez dakik, ez dakik. Bueno, izena ez dut esango, Ez da okurri jure. Asma bindek, baina ez esan izena bestela Iñaki enteo ingoik. Bueno, baina ikusteat itzeteko goa hondekin egola, ezta? Ba, venga, itzen. Nahi gioi bat ez balin baiatzu jartzen ez dakiz esan. Gioi eta zeo, txoko hartu, venga. Leheno 10 gauza esaten etxoiz? Meterio! Zea, leheno pasa naiz idazkaritza dida ikusi ez Laskorainek, kalitate saria jasozula. Zorionak. Kalitate saria eta kubat hor, metro erdiko kubat. Hoi erdera da, Hoi erdera da. Zenbat patio baldizki hau, hitz bat erdera esateati. Hola. Eta horrengo ze? Ikuastola, Laskorain ikuastola. Pero ku es esto? Etxeo, eski duruna igual zekin, o doble egin. Edo eñekin. Oeñekin, igual hortarean joko batzuk. Baina kalitatzen zitzetean gu bai ekarri jaula kalitatea. Ba, ikustezu, bi mozo hemen ez dakit esan, da kriston kalitatea. Mauia, kaskarrego bat, hola... Jone... Ze, oain gango zea? Jone... Jone, karri deula, Jone zuzendaria, bai, Jone esan ikuiz batzuk. Jone zuzendaria, ez zaiat artistak oain kanta belantetik, Poesia ere, giarri ondo zendik. Baina ez. Jone? Anetako. Vale. Anetako, Jone. Ize parreiten! Tonto! Bueno, bazoekin anoetatik, Jone abeslearia. Kaixo, Arratsaldeon. Bueno, beste bi artista hauek esan dituzten kontu guzti horiek konpontze aldera, datorren kantu hau irakasle horientzako. Oh
parean, arkatza atzamar diren artean, egin gabearen gainean, kantu bat hainbat itxume zuretzat, eskua geldirik arkatza mutu, begiek hitz egiten dute zeinuz, gortina leioa zapaldu, euritanta soilik ditu lagu, malkozko kantua da eginikoa, hitzek balioa galdua baitute, eta nik bakardadearen mustroa garaitu ezin, akabatu ezin barnean. Malkozko kantua da eginikoa, hitzek balioa galdua baitute, eta nik bakardadearen mustroa garaitu ezin, akabatu ezin barnean. Eta zuek ere asko kexatzen zarete orain ikastolarekin eta irakasleekin. Baina hemendik urte batzuetara ikusiko duzue zen nolako oroitzapen goxoak eta politak izango dituzuen. Orain ezagutu berri dituzuen ikasle hoi horiek dituzten bezalakoak. Nik ere gogoan dut gure irakasle batek egunero klaseak hasi aurretik nola esaten zigun. Mens sana, incorpore sano. Zer da hori? Hori latina. Eta orain latina ikasi behar dugu. Ez, lasai, ez dugu latina ikasiko. Baina esaldi horrek esan nahi duena da, gorputza astindu ezkero, burua ez dala erdo hiltzen. Zer? Bai, ariketa fisikoa beharrezkoa dela. Kirola egitea osasuntsua dela. Beste modu batera esan da, izerdi pixka bat ateratzeak on egiten duela. Hala, andereño, iso, nekatzen ari naiz eta. Ara? Baina, nekatzen entzute hutsarekin? Ez, zea? Ba, neke hori ez da ezer, hemendik aurrea sentituko duzunarekin. Ikusi nortzuk datozen hortik. Egin dezaiegun leku pixka bat. Atxaldeon danoi. Atxaldeon ekane. Bueno,
Kirolaiteko ordua iritsi zaigu, Begoña eta bio behintzat gogokin etorri gera, eta prestatu dugun saioa, ume, gazte eta alduentzako da. Beraz, ez dakiz ze pasatzen den, baina oraindik etzerate zutitu, eta danak zutitu behar dugu, eta danak diotenian danak, hango jantzaudeten guztiaiek ere bai. Ba, benga dana zutik, bai, peio, i ere bai, benga. Hor erdikoiek, aizue zintadakoan ura, zutitu, bai, zugati dijoa, bai, benga. Ez dauko batxalde guztiako. Ondo? Bueno, berotzeko, hankak hasiko gara mugitzen. Hanka mugitzen, besoak ere bai. Ea musika pixka bat jartzen diguten, eta martxan haste geren. Entzun ondo, lehenengo pausoa ez beratu hanka hoiek. Bi eskubi, bi eskerra, bi bera eskubi, bi bera eskerra. Bai, goratu. Bi eskubi, bi te. Eon, moztu, bai. Aitor, zuri esan dizu, ba, zuri ere zutik, bai? Zutik, oan bai. Begoña dana gaude ez, danak zutik, bega musika berriro. Hanka hoiek, eta beso horiek, eta hemen aurren dagoen ura ere zutitu, bai. Ezin zerate eseri gogoratu, bi eskubi gora, bi eskerra gora, bi eskubi bera, bi eskerra bera. Aixe ez, ba! Iru lau, boze, bi, bat, gora, bat, bi, gora rioi, bat, bi bera, bat, bi. Adao jendia ez dagoen egiten, Venga, Iñaki, gora! Gozando, danak, gora berriro, Berdina, txalokin, txalo! Bera, gora berriro! Gozando, berrioi, gora! Azkenekoa, txalorik gabe, bat, bi, azkenekoa, bera, txalokin, bat, bi bera, gora, hop! Edalki! Eskerrik asko! Gogoratu jun baino lehenago, Begoña eta biok, kirola egunero. Eskerrik asko! Hala, seri. Euskararekiko konpromezu garbi bat, ezta? Askotan kritikatuak izate ginean, mailaren aldetik, eta nolabait gehiago priorizatzen zela euskera, hau da, benetan materiak eta jakiteari baino, ezta? Eta datuak hor daude, nik uste Tolosako herriaren historian ikastolak paper garrantzitsu bat jokatu duela. Eta denak nik uste dut, hori oso arro ataramagula, ez da? Etzan bakarrik aberatzena jutezialako ikastola, bazane bai, zeolako eziketan beste konzeptu bat, eziketan zela bakarrik merkatu gaintzeuna eta numero konta ikastea eta selektibitatea aprobatzea, persona bere osotasunen formatzea. Nik uste horrek markatzen zula. Nik asko disfrutatu nuen, asko ikasi nuen, eta nik oso urte pozgarriak pasan dituen, ez? Eta uste gutxiestu izala, gure adineko jende batek lanbide heziketa hartzeko aukera zuela, eta dela gaur egun fabrikan edo tailer batean lan egitea. Oso ikaskuntza maila ona, ez? Jaso duela nik ikastolan denengatik, ikaskideengandik, irakasleengandik eta denengandik. Ni baloratuta sentitzen nintzen ikasle bezala, bagenukan gure esparrua, eta pentsatzen dut hori heltzeko garaian ere oso importantea dela, eta nik hori badauket gogoan. Baina kriston putadak itegin izkion, klasen eta nikoen pentsat gizon honek gukin erotuta bukatu behartzun o nola aguantatze zigun, ez da, orain zuk kontuatzea, benetan orain kontuatzen naiz ikusita, heldutasun batetara iztezanen, esatezunen, aguantatu behar dutenak irakaslek, orain behintzat admiratu ite ditut egia esan. Baita ere nik uste
normalean, hau da, materia normalak edo deritzaion materietatik kanpo beste gauza asko erakutsi zizkigun, ezta? Eta preteknologiako klase haiek nik uste inorrek ez ditula ahaztuko eta beraz Isidoro aipatuko nuke. Globo bat bota genuela leiho batetik, urez betea eta globo nahiko nauka handia zen, emakume bati eman genion sorbaldan eta mareatuta gelditu zen, da orduan ere Maria Doloresekin egin genuen topeo eta... Maria Dolores, hori ere zina ahaztu, sekulako kaskarrikoak ematen zitulako, garai baten, dena den ariketak ondo egiten baldin bazen ditun, Caramelito del Banco Guipuzcoano. Eta Emeterio zen nolabait horren ardura zuna, eta nolabait bitartekari lanetan emanaldia ondo atea zedin, gu bio geundela, ez? Eta gogoan den nola Emeterio gu baino urdurio ontzala, eta gure zeregina bikoitza izan zala, ez? Gure nerbioak edo templea mantendu eta gainez Emeterio lasaitu ere, ez? Euskarako klasean eginela, gu noski beti ezer klasea aprobetxatuz musean, atzeko hileran. Eta halako batean, ez zait zergatik berotu ginoan, da nik 5 gehiago esan un momentuan klase osoa isildu ginoan. Eta, klaro, 5 gehiago eta irakaslea etorri guan, Pilar, ni esaten niona, etorri guan, asarretu guan, kartak endu zizkiun, bronka botazioan arroa aldintzian, eta gu beste baraja bat genean, da seginean, klaro, zingo genean ba. Urrengo unen iristegea eta intzuen goiko pixukok, kriston pankarta eta jarri zuen, obrero tio bueno, dena parrez hasi ginean obrero gaixua. Ez dakit esan zuen, baina hoxe anekdota hola, divertigarrena. Gauza hobena dudek be, indako lan guztik eta han pasatako esperientzi, milaka esperientzi ez da. Hori eman didala niri, ez da, orduko lagunak betiko laguna dirala eta nik uste dut betiko izango dirala lagun kutxunak, ez da. Oroimen oso polita ditut ikastolatik eta pentsatzen dut garai batetan edo noizbaiten ama izaten bali manaiz beti esaten unik, nik nire aurrak ikastolara bango nituzke. Barkatu, hasi baino lehen, esan oain iratik eta biok abestu baitugun bertxok batxirgogo ikaslek idatziak diala eta denan partez ea gustatzen dezkizuen. Ederkarrankaz belea, zura xurrelea, euskara altzoan hartuta, bai bilbide luzea. Sakramentinoetatik, txabola txikietara, lekua zera xola dio, euskara helburu bada. Ikasle irakasleak, eta beste partaideak, beste urtez elkar lanean, bata besten bidaideak. Ederkarrika zabala, bortuan libro kabala, euskerari horrela ustea, ez da egun lan makala. Astoeko zen arrantza, larrosak zorrotzarantza, hemen euskararen alde, okertu dugu balantza. Ederantzara paisaian, irria lili bisaian, alaitasuna bederen goian, askoran ikastolan. Eder arbolan kabia, herri artean bakia, gure artean nor nahi da beti, zinez ongi etorria. Euskara, entzutea zen normala, ta ikastola atera zuen.
ama plazara, eder zeruan arrano, bizianek egun daño, deno laguntzez behar ditu, beste 40 honaino. Eder zeruan arrano, bizianek egun daño, deno laguntzez behar ditu, beste 40 honaino. Eskerrik asko. Beste? Bueno, eta olerki goxo hauen ondoren, ja, hauek entzun ondoren, iritsi gara ba eskola egunaren amaierara. Andereño, niri gaurko eguna oso gustokoa gintzait. Pelota! Pelota ez? Esango didazute beste egun batzuekin konparatuta? Arrazoi duzu Nerea. Nik ez nuen uste gu gaur hemen egoteko horren beste jendek lan egin beharko zuenik? Ba bai, jende askok eta askok lan egin du. Egia da. Eta zer irutuko litzaizueke ona deituko bagenitu? Ona? Ikastolara? Bai, zergatik ez? Bale. Hori egingo dugu gainera. Zoazte, eta zuek ekarritzazue gonbidatuak. 40 urte hauetan asko eta asko izan dira. Ikastolarekin zerikusia izan duten guraso, langile, irakasle, ikasle, laguntzaile. Guztiak ezin gonbidatu ona, bistakoa da. Baina guztien ordezkari gisa, batzuk gonbidatu ditugu. Sortzaile eta hasierako urteaietako irakasle jubilatuak. Ikastolaren artezkaritza kontseilua osatzen duten gurasoak. Azken urteetako lehendakariak. Irakasleak eta langileak. Ikasle helduenetako taldetxo bat eta ikasle gaztetxoen beste taldetxo bat. Eta zuek ere sentitu zaitezte hementxe ordezkatuak. Eta gaurko jaialdi honi amaiera on bat emateko, merezi duen amaiera emateko, guztiak kantuan bukatuko dugu. Horretarako, talde bakoitzak estrofatxo bat abestuko digu. Eta gu guztiok ondoren, errepikapena izeneko estrofa, abestuko dugu. Eta hori, agertuko zaizue hain zuzen ere pantailan. Oso erraixa izango da. Beraz, nahi duzutenean.
ikasi dugu matematika, koseno eta tangente. Fisikarekin etika eta inglesarekin gizarte. Askoran izan baita guretzat mundu zabalaren arte. Mila esker eman nahi dizkizuet irakasle eta langile guztion partetik ekitaldi honetan gozatzen lagundu diguzuelako eta espero degulako beste asko eta asko egin ahal izatea guztion laguntzarekin. Mila esker bihotz-bihotzez. Gurasoen izenean, mila esker, hauxe zen irudikatu nahi genuena. Ikastolaren baloreak jaialdi batean. Elkartasuna, elkarbizitza, euskara lantzea, partaidetza, eta hori nahi genuke hemendik aurrerare hala izatea. Eta horretarako bizita. Hilaren 19an, ikastolaren batzar nagusia izango da, oso hutsik egoten da urtero, eta hortxe konpartitu nahi ditugu zuekin, gure ametsak, proiektuak, galderak, kritikak, baina horretarako han egon behar da, ikusi egin behar dira, jakin egin behar dira, eta zuen aportazioa ezinbestekoa zaigu ikastola indartsu eta parte hartzaile bat sendotuko baldin badugu. Eta bigarrena, aurten kilometroak datorren urtean 3 izango dira, laguntza eskatu digute, arratsalde bat, 2, 3, 4, 5 dituzuenok, 3 ordu, ez da asko, izen eman mesedez irteeran. Eta orain, Urrengo zita, abenduaren 29an izango deu Leidorren. Han ospatuko deu bertso jaialdia, Gipuzkoako txapelketan gelditu diren 8 finalistekin. Beraz, han ikusi nahi zaituztegu abenduaren 29an. Eta zatozte orain bai, jaialdia bukatzeko, hementxe izan zaituztegunak,
bidertzean, Jone, Nacho de Felipe, dantzariak, abesbatzakoak ez bestela ez geak abituko, zatozte honea, eta estrofari, Juancho, hemen dauzkagun musikoak, txalo bero bat dauzkagun musikoak. Argiztapena landu duten teknikoak. Joseba eta Pablo bideoan, Xabierran daukagu argiztatzen, Juanma eta konpainia audioa lantzen, parte hartu duten guztiak eta zuek, altxa eta denok batera, azkenengo estrofa. Hau baixo!